Bueno, arratsalde on denoi, ongiturria gaurko Ezoizko udalbatzarrara. Gaur onartzen ditugu, espero dugu, onartzen ditugu ordenantza fiskalak. Orduan, ondo iruditzen bazaizue puntu bakarra da, azten gehan. Vale. Egun desberdinetan landu dugu ordenantza hau, aurkeztu genuen iraian 10, landu genuen neukenekin, proposamen batzuk aurkeztu zuten, eta horren ari buruz proposamen hau dator. Antolakuntzan jorratu genuen eta onartu genuen hau batez, eta hemen aurkezten ditugu gaur, eta espero dugu aurrera joatea. Orokorrean, aldaketa asko ez daude. Orokorrean egon dira aldaketa batzuk, baina gehienak dira de escritura o de redacción más que de contenido. Generalean igotzen dugu IPCA, azkenean abuztutik abuztura 2,8 da, eta hori da orokorrean. Hala ere, beti bezala, Añarbe trasladatzen dugu, Añarbeko ura, trasladatzen dugu Añarbeko igoera, bai urantzako eta saneamenduntzako, igoera hori izango da 2,5 Zaborrak ere San Markoren ari buruz igotzen geha gauzak, eta badakizue iaz bezala esan genuen bezala, ekilibrio egon behar da. Gastos ingresos, zero eman behar du, orduan igoera plantatzen dana, San Markosen bidez da 9%. Kiroldegian ere kota mankomunatu dakagu, orduan hori Buruntzaldean jorratzen dugu, eta legislatura hasieran onartu genuen igoera desberdinak, eta horten tokatzen da 9% igotzea. Gero berria bezala azaltzen da cargadores, el precio de los cargadores eléctricos, ibilgailuen karga elektrikoa prezio berria bezala, orduan azaltzen da ere kasu honetan ordenantza hauetan, eta gero ere ez dira sartzen, baina konpromesoa ondago, eta suposatzen dut hurrengo hilabetetan landuko degula, EH Bildu proposatutatik arreta zerbitzua, franja de aplicación y demás, Buruntzalde, baita ere Buruntzaldetik dator, orduan konpromiso hartu dugu, aldatzen duenean Buruntzan hori aldatuko ditugu, eta konpromiso ere aurkezteko la mesa de cuidados, la mesa social de Buruntzaldea, saiatzea aldatzea prezio hori lehen bailen. Eta beste da bezala, landu behar dugu urrengo hilabetetan eta urrengo urterako el compromiso de aplicar los ovaris según tramos de renta. Hori kontuhartzailea aztertuko du, eta denon artean saiatuko dugu iristea akordio batetara hori aplikatzeko. Eta nik uste dut hori da adostu duguna gauzak garrantzitsuenak. Esan dut bezala antolakuntzan jorratu genuen, onartu genuen, eta orain da momentua esateko ze iruditzen zaigu, bakoitzaren jarrera. PS Hermen, mesedez, aurrera. Arratsalde on denoi. Bien, como ha dicho, lo ha explicado bien el alcalde, creo que no hay mucho más que añadir. Decir que la propuesta de ordenanzas fiscales que hemos presentado, elevarla al Pleno, y que en todas las comisiones, tanto la presentación como las siguientes comisiones, estuvimos de acuerdo, y ahora votaremos también a favor de estas ordenanzas fiscales. Eskerrik asko, Armen. EH Bildu. Bai, uste dut bi aipamen ez direla egin edo, bai, aipamenetako bat zan erroldatu eta ez erroldatuena edo kontuan izan dela ordenantzetan. Bai, hori alde batetik, eta bestea balio katastralarena, 23. horri aldean dagona, kontuan edukitzea, bai, aldaketa egiten den momentuan. Bai, horretaz gain, birkarga
puntuen gainean, zerbitzua eskaintzeak ez digu inungo galerarik sortu behar, baino uste dugu ere irabazirik ere ez digula sortu behar. Azkenean zerbitzua ematea da birkarga puntuen arrazoia, orduan garbi eduki behar duguna da birkarga puntu horiek izan behar dutela zerbitzua emateko, ez. Bestalde, batzorderen batean ere aipatu genuen kotxe elektrikoen zenbaketa, ez, rolda bat egitea komenigarria litzakela, ea beste punturen bat beharko genuken edo ez. Eta, bueno, aipatu dezuten bezala, bai, obarien gainean, familia bizikidetza unitateko eta laksaren araberako planteamentu bat egingo genuke, bai, lanketa bat egin behar degulako horren gainean. Eta bestalde, hondakinen gainean, aipatzea, hondakinak sortzen dituenak ordaindu beharko lituzkela, eta horren gainean ere azterketa bat egitekotan edo geratu ginen. Claro, azterketa hori egiteak agian aurrekontuetara ere eramango gaitu, ez? Konpromezu horren barban aurrekontuan ere sartzeko modukoa izango zela, badakigu aipamen hau eginda genuela, baino ez aurrekontuan sartzekoa, baino logikak berak esaten du, ez? Azterketa bat egin behar badegu aurrekontuetara joan beharko lukeela. Bai, obarien gainean esatearen, askotan bakarrik egoten da zuzendua familia ugarien gana, soldatak kontuan eduki gabe, eta badago familia unitate zaugarriak nun soldataren arabera nahi familia ugariaz izan, unitate bakarra dalako, arazoak eukitzen dituna, eta hoiei zuzentzeko aipamenarekin egiten dugu hori. Baiezkoa gozkatuko dugu. Eskerrik asko. Agurtzen jotaren posizioan. Bai, ez errepikatzea aldera bizkate, Jorge, hasieran aipatu dugu, baina gero pasaintzaizu komentatzea ere, obren izioan zergan ere aldaketa bat egin dela, hau da, orain arte, bai ez gaituentzako irisgarritasun eta bizigarritasun baldintzako betzeko obrak, gero eguzki energia edo energia berriztagarriak aprobetxatzeko egiten diren instalazioak edo horien obrak eta birkarga puntuak instalatzeko obretan, orain arte izatezan lizentzia, obra neuneko bostaren zerga ordaintzea, eta gero behin obra bukatuta gero obaria, horren obaria eskatzea. Eta tartea izatezan euneko 80 edo euneko 85 edo horren inguruan. Horren egin deguna da, irigintzatikan proposatu da, hori aldatzea eta zuzenean lizentziaren, zerga horren, Jesus esangoet, zerga tasa, hau da, tasa, euneko bosta izan beharrean, eta gero bari eskatzea, baina zuzenean euneko 0,5 edo euneko 0,5 aplikatzea zuzenean, eta hartaraia gero berriz eza obaria eskatu behar, bai. Eta iruditzen zaigu, horrek ere lanak erraztuko ditula, eta herritarrentzako ere, errazagoa eta azkarragoa izango dela, bai. Eskerrik asko, ez dakit birren txanda berdezue, zerbait gehiago esateko, ez orduan boskatzen dugu. Idoia ez bazaz inporta. Horren bestez, osoko bilkurari honako erabaki hartu dezan proposatzen zaio. Lehenengoa, 2026-rako ordenantza fiskalen aldaketaren hasierako onarpena ematea onartzea. Bigarrena, 30 lan egunez, iragarki hau gaon argitaratu eta hurrengo lan egunetik hasita jendaurreko informazio aldian jartzea, interesdunek espedientea azter dezaten eta bidezkoak dirizkioten erreklamazio eta iradokizunak aurkez ditzaten. Espediente udaleko idazkaritzan dago, 8:30 ordu 2:30. Erreklamazioa aurkezten zaion organoa udalbatza izango da,
eta adierazitako jendaurreko informazioaldia igaro ondoren ez balitz aurkeztu erreklamazio edo harrik, behin betiko onartutzat joko da, aipatutako espedientea erabaki berririk hartzeko beharri gabe. Eskerrik asko dira. Aldeko bozkak. Hau batez, eskerrik asko. Pues, punto bakarra da, zera honekin bukatzen dugu garko ez oizko udal batzarra. Eskerrik asko denoi eta horren gara.